Nola arautu erabakitzeko eskubidea 21. mendean batipat Europako Batasunean. Zelai Nikolas, egunon? Egunon. Esaten zenuen orain airea izpei entzun da, herriaren maitasuna edo herriarekiko maitasuna hori zuek parte hartzen ari zareten jardunaldi horietan errepikatu den kontu badela, ez? Bai Eskoziaren kasuan, bai Kataluniaren kasuan. Bai, asteazkenean izan genuen mahai inguru bat, lehen aldiz elkartu ginen Kataluniako Asamblea Nazionalak eta Eskoziako Scottish National Partiko eta gu. Eta zuek gure esku dagoko ekimeneko ordezkariak? Eta ikusten zen, denok ari ginela geure herriarekiko maitasunaren alde lan egiten, ez? Da gure arteko, gure herritarron ongi izatearen alde lan egiten, ez? Eta ez ginela inoren kontra, alderantziz, ez hori eskoziarrak oso argi izan zuen, haiek asko zaindu dutela bere diskurtso guztian erresumaren kontra, edo Britainien kontra ez egitearena, eta katalanek ere bai, ez? Azken finean da, herri baten bizi garen on herritarron artean, nola bizi nahi dugun etorkizunan hobeto, ez? Nik aipatzen nuen sarrera nola arautu erabakitzeko eskubidea 21. mendean, batipat Europako Batasunean, galdera horren inguruan ari dira egiten jardunaldiak Donostian ere egun ezkeroztik, ere egun Zelai Nikolasek parte hartu zuen Eskoziako eta Kataluniako ordezkarietako kidekin batera. Eusko Ikaskuntzak eta Euskal Herriko Unibertsitateak antolatu dituzte, Ipar eta Hego Euskal Herriko Unibertsitate publiko eta pribatuek, gaindegiak eta Agirre Lehendakari Zenterrek osatzen dute batzorde akademikoa. 30 aditu ekarri dituzte, Europako Batasuneko hainbat estatutan abian jarri diren subiranotasun prozesuek, Batasuneko bertako antolakuntzan eta estatukideengan duten eragina ari dira hor aztertzen. Zelai Nikolas agurtu dut eta agurtu nahiko nuke Gorka Espiau ere, Agirre Lehendakari Zenterreko ikertzailea. Gorka, egunon zuri ere? Egunon, bai. Eskozian eta Katalunian egin dituzten herri galdeketen arian behin baino gehiagotan sortu da galdera, ez? Ea nola txerta daiteken Europako Batasuneko zuzenbidean estatukideetako hainbat nazioen balizko autodeterminazioa. Erresuma Batuaren kasuan, Londresek eta Edinburgok hitzartu egin zuten erreferenduma hor errezagoa zen, ezta? Gero Europako Batasuneko kide bihurtu nahi bazuen, Eskoziak bidea zerotik hasi beharko zuen edo ez, mai gainean egontzen auzia. Juan Jose Alvarez katedradunak asteazkenean azaldu zuen logika juridiko formalaren ikuspegitik estatu berri batek atxekitze prozesua utxetik hasi beharko duela. Herritarrek gehiengo argi batez estatus berri bat aldarrikatzen badute ordea, arau sistema ezin dela fosilizatu, hori ere nabarmendu zuen. Erabakitzeko eskubideren formulazioa bera ez da borobila gaur egun. Autodeterminazio eskubidea nazioarteko eskubidean dago jasota, baina eskubide hori bere konstituzioan txertaturik daukan herrialderik ez dago gaur egun. Orduan, Gorka, ze bide ikusten diozuzuk Europako Batasunean estatukideen baitako independentzia aldarrikapen bati? Bueno, ez da bai dago, ez da, jurikoki eta potioki nola erantzun, ez da, dago zen egoera ezberdinetara. Baina nik uste dut, eta zu segurazki oso ondo ezagutzen duzu hori, Europar Batasunen barruan erabakiak hartzen dira pragmatikoski, ez da. Orduan batzutan ikusten dugu, legedi bera aplikatzen, emaitza oso ezberdinak ateratzen dira. Eta gero, interpretazioak eta estatuen arteko dinamikak oso partikularrak esaten dira. Eta ikusten duzu estatu batek gauza bat esaten egoera bati buruz, eta oso egoera antzekoan justo kontrakoa. Hori ikusten dugu egunero, eta juridikoki badago eztabaida sakona, eta behar dena, egin behar da baita ere, gero juridikoki pausoak eman behar dira, baina nik uste dut eztabaidan nik uste dut azaldu da debate politikoa dela funtzean, eta orduan politikoki gauzak aurreatzen badira, adosten badira, gero bide juridikoak planteatzen dira. Hori Eskozian izan genuen izlari bat azaltzen Europar Batasuneko ikuspuntutik gauzak nola dagozen eta bere ustez, eta 30 urte egonda Europar Batasunean barruan lan egiten, bere ustez, komisioak berak eta Barrosok berak esandakoa Eskoziari buruz, ez zeukan inolako zentzurik. Orduan,
zan gura dut, debate ez dela erabat juridikoa, politiko eta soziala berezeki, eta mugimendu soziopolitikoa baldin badaoz aldaketak aldarrikatzen gauzatzeko bideak badaoz. Beti ere errazagoa jakina estatukidearen babesa baldin badaukazu horrelako prozesu batean aurrera egiteko. Hombre, errazago bai, baina baita ere Kataluniatik eta Eskoziatik esan zutena, argitarri izan zen, politikoki edo estatuak markatzen duen agendatik ez dela aldaketarik egongo, baizik eta eragile sozial eta politikoen eskuetatik, eta ikusi dena, bai Eskozia eta bai Katalunian ikusten ari dena, bai izugarrizko aldaketa da, eta bueno, gu Euskal Herritik ikusten ari gara, baina ez gaoz, haiek eraman duten dinamika aktibo batean murgildurik. Orduan, egia da, estatuen zain baldin bagaoz, segurazki ez da aldaketa izango. Mugimendu soziopolitikoa martxan jartzen bada, segurazki aldaketak izango dira. Bai, hemen apalago ez, zelai, jakina, Kataluniarekin eta Eskoziarekin alderatuta mugimendu apalagoa da. Bueno, apalagoa da, baina Gorkak aipatzen zuen moduan, eta jardunaldietan ikusi izan denez, gaur egun, zuzenbidean kategoriak ziren kontzeptuei, irakurketa berri bat ematen ari zaie. Interpretazio berritzaileak agertzen ari dira, ez? Orain arte konstituzio autodeterminazio eskubidea parkatu, lotu egiten zen koloniekin, ez? Eta ikusi da nola azken hamarkadetan horretan bilakaera bat egondan, ez? Eta arrazoi diferenteengatik gaur lurraldeen artean edo herrien artean egon diren historikoki eta dauden talkak, orain arte badutela bide bat demokratikoki bideratzeko, ez? Eta Euskal Herrian horretan erreparatu dugu eta horre inguratuta eta begiratuta beste herrietan egiten ari direnari, Eskoziari eta Kataluniari ondo ikasita guk aurretik ere dugun ibilbide luze hori ere txertatzen, apal bai, baina aurrera goazela eta indartsu. Edan zuek bietatik edan duzue, esan edut zure eskudagok, ekimenaren eragileen artean bi prozesuetatik edan duzue, herritarrak aktibatuz, behetik gorako prozesua da planteatzen duzuena, nola baita esateko, nola ikusten duzuzuk herri mugimenduen da erakunde politikoen arteko harremana? Erabakitzeko eskubidea sortzen ari den tresna bat da, ez? Eta tresna horren bidez, herrien arteko harremanak, edo talkak, harremanak konpontzen ez badia, talkak, bideratzeko tresna ematen digute. Eta tresna horren oinarria demokrazia da. Zilegitasun demokratikoa. Baina zer da hori herritarrek ondo ulertu esaten borondatea? Orduan, demokrazianen oinarrian herritarro gaude. Zer nahi dugun guk? Zer nahi dugun guk gure herriarentzako etorkizunan hobeto bizitzeko. Eta galdera horri erantzuteko demokraziak eskaintzen ditu hainbat modu. Batzu dira herritarrok guk geure kabuz, aktibatuz, mobilizatuz, irudikatzen dugun borondate bat. Eta hori da, Scottish National Partiren liburu zuri guztia antolatzeko egin duen ariketa, irudikatzeko eta referenduna irudikatzeko herriak zer nahi du. Eta gero alderdiek jakin dezaten hori kudeatzen. Hau da, nola kudeatuko dut ez badaukate argazki argi bat herritarrok dugun borondate horren inguruan, ez? Eta herritarren borondatearen inguruan badago mugimendua, esan nahi dut, zure esku dago mugimendua momentu honetan bizirik dago, bizirik esan nahi dut mugitzen ari da, gauzak egiten ari da, ze ez da hainbeste komunikabideetara ateratzen, baina ez dakit zer gertatzen den, atzeko lan asko egiten ari ote zareten, edo nola dagoen? Atzeko lan ikaragarri egiten ari gara, eta apur bat komunikabideetan ez gabiltza horren beste, eta hemendik aurrera hasiko gara askoz gehiago egoten, hain zuzen ere guk ariketa bat planteatuko genuelako 2013 urtean. Esan genuen, guazen gizakate bat egitera, baina ariketa bat danontzako. Jakiteko ja elkarrekin, zeozer egiterik genuen. Ze entzuten genuena zen, ez, Euskal Herritarrak beti gatazkatzu zabiltzate zegoen artean, eta ez zarete gai elkarrekin ezer egiteko. Bueno, guk egin genuen, eta gainera irripar eder bat zabaldu genuen ekainaren 8an. Baina gero ez genuen ibilbide horria, ze ariketa hor bukatzen zen. Eta bertan ibili ginen guztiok, esaten genuen, guazen hau frogatzera, eta gero ikusiko da nola egituratuko garen. Ekainan bukatu zen, eta uda hartu genuen pentsatzeko. Pentsatzeko zer egin nahi genuen, eta nola egin nahi genuen. Eta horri deitu genion,
orri zuriaren ariketa. Eta horrekin heldu ginen irailera. Eta irailean onartu genituen hainbat puntu horren inguruan. Nola irudikatzen duen guk erabakitzeko eskubidearen prozesua, 3 fasetan, eta zelan egin nahi dugun, ez? Ze guk ere askotan esaten duguna, guk garrantzi ematen dugu jarrerei. Eta horregatik aurten planteatzen dugun ariketa bada borondatearena. Borondatea jostearena, jostunak bihurtu nahi dugu. Eta horrekin, ibili gara diseinatzen plangintza bat, plangintza hori bukatu egingo da ekainaren 20an. Eta bete nahi ditugu Euskal Herriko 5 estadio. Plangintza hori bukatuko da, barkatu? Ekainaren 20an. Ekainaren 20an. Eta ekainaren 20an egin nahi dugu beste erakustaldi bat, beste herri honek erabakitzeko eskubideen alde duen borondatean aldeko beste erakustaldi alai, handi, erraldoi eta gozoa aldi berean, ez? Eta horre erakutsiko duguna da, ez bakarrik nahi dugula gauzak elkarrekin egin, dala egin genuena gizakatean, baizik eta borondatea egon behar dugula, josi egin behar dugula gure artean konplizidadeak, hain zuzen ere, erabakitzeko eskubidea den prozesu hori bultzatzeko. Ez dago erabakitzerik, ez badu aurretik zehazten nola erabakiko dugun. Eta ibilbide hori, guk eman nahi diegu instituzioi eta erakundei argazki argi bat, aizue guk borondate hau dugu, elkarrekin Euskal Herriak duen aniztasun osoaz jabetzen gara, eta gu saiatuko gara beko lana eginda Euskal Herrian dauden sensibilidade guztien gana, belaunaldi guztietara, pertenentzia sentimentu diferentetara, eta estrategiak lantzen ari gara horretarako, heltzeko, esparru guztietara, eta danon artean, irudikatzeko herri honek borondatu duela erabakitzeko. Zelai, baina ekainaren 8an eman zenioten, ja argazki bat, ezta eragile politikoei eta herri honetako agintariei zer gertatu da, ez dutela behar bezala jaso mezu hori edo zer gertatu da? Ez. Zuek ikusteko berriz ere ekainaren 20an beste argazki bat eskaintzeko beharra, eragile politikoei, pentsatu behar da eragile politikoek ez dutela behar bezala aintzat hartu ekainaren 8ko mezu hori? Ez, 2 karril dira. Bi karril eta 2 ritmo diferente. Guk ari gara herritarron ritmoa ebiltzen. Eta egia da, Euskal Herrian, herritarron artean ere harremanak oraindik josi gabe zeudela. Guk sare bat sortu genuen, baina sare hori oraindik ez dago josita. Orain izan zen ekitaldi baterako elkargune bat, lanketa bat. Baina orain egin behar duguna da, gizakatera joan zen jende guztia, eta gizakatearekin heldu ez ginen hainbat tokien gana, gai izatea esateko, guk erabaki nahi dugu, jarri mesedez ibilbidea, eta guk konfiantzak sortu eta landu nahi ditugu, eragile guztien artean, eta besteak beste alderdi politikoekin. Entzule batek plazaratzen duen kezka jarriko dizut mahai gainean, nik arazo bat ikusten dut, nigan behintzat dio. Zaila egiten zait, erabakitzeko ahalmenaren kontra dagoenari azaltzea, eskumen hori bere eskubidea dela baita ere, eta bere onurako ere badela. Zer esango zenioke? Erabakitzeko eskubideak, eta hori ere jardunalditan oso argi ikusi da, zabaltzen du gure ongizatearekin zerikusia duten eztabaida asko. Eta planteatzen digun galdera da, nola bizi nahi dugu hobeto Euskal Herrian elkarrekin. Eta aukera eduki behar dugu eztabaidatzeko, onartzen ez duena oraindik badago jendea esaten duena banatu egiten gaituela. Baina ikusi egin da Eskozian eta Katalunian banatu baino batu egiten duela jendea. Batu eta galderak ateratzen dituela. Batzutan erantzunak jakin baino garrantzitsuago izaten da galdera. Eta jendearekin aukera izan, lan hau danok elkarrekin egin behar dugun lan bat da, elkarrekin, sindikatuak elkarrekin jarri, eta nola biziko gara hobeto gaur egun ditugun erronke horiek inguruan. Eta erabakitzeko eskubidea bai Eskozian eta bai Katalunian argi ikusten denez, zabaltzen ditu eztabaida horiek. Eta bide, elkarrizketaren bidez, prozesu bat jartzen du. Gorka, konstituzioan jaso beharko da erabakitzeko eskubidea besteak beste balizko referendum batek nazioartean onespena jaso dezan, edo beste biderik ikusten duzu? Nik uste dut debate juridikoa ez dela importantena. Eta ikusi egin dugu zenbat konstituzio batzuk jasotzen dutela eta gero dutela errespetatzen eta kontrakoa.
nik uste dut hitz egiten ari garela kultura demokratiko bati buruz, ezta? Eta kultura hori aldatzea, oso zaila izaten da, eta hori ikusten ari gara Estatu Espainiarrean, ezta? Ez dagoela kultura demokratiko eztabaidan ez dagoela lekurik horretaz hitz egiteko. Nik uste dut zelaik esaten zuen hilotik hori izan da segurazki jardunalditan atera den eztabaidarik interesantena. Ze orain arte Euskal Herrian erabakatze eskubideei buruz debate politiko bezala hartzen zen. Eta marko sozioekonomiko eta modelo herri modeloa nahi dugun beste aldetik joan da beti. Eta ikusten ari gara non Eskozian eta bai Katalunian klabe izan dela ez esatea bakarrik eskubidea nahi dugu, baizik eta zertarako nahi dugu. Eta zertarako hori ez da esatea alderdi batek esaten dauen edo bestek esaten dauen, baizik eta oinarrizko gauzak. Ikusten ari gara mundu mailan izugarrizko aldaketak zertatzen ari dira, gizarteak eta gizarte ereduak aldatzen ari dira, eta konsensu berrien bila gauz. Konsensu berri bila horretan, erabakatze eskubidea, erabat koentratuta dago, ze gizarte mota berri nahi dugun debatearekin. Eta hori, nik uste dut, orain arte gure herrian oso zaila izan da ulertzea. Beti izan da, proposamen sozioekonomikoa da, alderdi bakoitza daukan proposamena, ezta? Eta ikusten ari gara, jendeak ulertzeko, zertarako nahi dugun erabakatze eskubidea, ulertu egin behar duz, zer egin nahi dugun horrekin, ezta? Zeintzu dire oinarrizko gauzak, eta baita ere azaldu... Edo zeintzuk lirateken aldeak, ez da ekonomia arloan, edo gizarte mailan, ez? Baina hildo nagusiak. Ez gauz hitz egiten ari esaten, honekin egingo dugu modelo hau, eta ez modelo honen alde, barduan, debatetik apoz. Ez, baizik eta lehen biziko gauzak. Ze gizarte progresista bat nahi dugun, edo ze modelua nahi dugun estatu mailan. Ez da horrelako gauzak, importantea dira, adibidez ikusten ari gara, bai Eskozian eta bai Katalunian, debatea izan dela ze modeloari buruz, ze estatua nahi dugun, zertarako. Eta hori kontrapozizio egiten erresmo batuen kasuan, Londresen dagozen politika konserbatzaileen aurka, ezta? Eta Katalunia gauza bera zaten ari da, Katalunia zaten ari da, ezke dagoen modeloarekin ezin dugu iraunkorra den gizarte mailan, iraunkorra den estatu bat martxan jarri. Orduan behar dugu, beste baliabideak horrelako modelo, sostenibleak diren modeloak eraikitzeko. Eta nik uste hori da interesantena baitare Euskal Herrian. Gertatzen dena da, pentsatzen dut, Katalunian pisu handia izan duela baitare atzetik zetorren eztabaida ekonomikoak, ezta? Eta han kontzertu ekonomiko baten falta badago, eta hemen aldiz badago gorka hortaz, ez dakit jende bat asebete eta sentitu hoteliteken. Hori da, eta horrezegatik importantea da bai onartzea, gu instrumentu batzuk ditugula haiek ez daukatenak, eta hemen egin dena izugarria da, arlo askotan, eta hori balioar jarri behar da, zebatzutan ikamika politikoa direla eta batzuk ez duten hartu egin den lan positiboa, eta beti egon gara ikamika horietan sarturik. Orduan, posiblea da orain segurazki konsensu berriak zatu zen, hau da lortu dena, eta hainbat gauza positiboa dauzkagu, eta instrumentuak besteoak ez daukatenak, baina galdera da, horrekin nahikoa da, ala ez. Eta ez bada nahikoa orduan, ze motako instrumentuak behar duguz, eta zertarako. Zelai? Bai, hain zuzen ere, erabakitzeko eskubideak zabaltzen du eztabaida hori. Non hartzen dira erabakiak, eta norentzako hartzen dira erabakiak. Eta oso tresna demokratikoa da. Tresna demokratiko esaten dugunean, kultura demokratikoa lantzen duelako. Hau lantzen dugunaren arabera, ez? Hori, Eskozian ikusi dugu, nola, eztabaidatu duten gauza honetaz guztiaz, eta erreferendumaren egunean joan ziren elkarrekin eta ospatu zuten elkarrekin adostea. Euskal Herrian hori ezinezkoa izan da, edo nire alde zeuden, edo nire kontra zeuden. Eta jarre horrek askotan, ekiditzen du aztertzea gaiak eta arrazoiak lantzea. Ze importante bat, debate bat aurre egiteko, ez da horren beste zer
nahi dugun, baizik eta, zeintzu diren arrazoiak, eta non egongo dira gure arteko elkarguneak, gure elkar adostasunak, ez? Zuek, gure eskudagok behin eta berriz azpimarratu du, berak planteatzen duen eztabaida demokraziaren ingurukoa dela, ez abertzale eta ez abertzaleen artekoa, ez da? Orain arte, autodeterminazio eta erabakitzeko eskubideren alde, argi eta garbi agertu ez diren sektoreak eztabaidara biltzeko aukerarik ikusten duzu, zela esan duzu horretan ari zaretela, ez da? Sare hori josi nahian, sensibilitate desberdinak jasotzeko, baina ikusten duzu benetako aukera horretarako? Zoriondu nahi nuke zentzu horretan Eusko Ikaskuntzaren jardunaldia. Ze bere izenburua zuzenean lotzen ditu demokrazia erabakitzeko eskubidearekin. Guk erabakitzeko eskubidea ikusten dugu gizarte batean, bizi garen herritarron topagune gisa. Hain zuzen ere, aukera emango digulako bakoitzari lantzeko gure etorkizunerako iruditzen zaigun aukerarik egokiena. Emango digu aukera arrazoitzeko eta inposaketari gabe aterako da, atera behar dena. Prozesu deliberatibo horiek oso garrantzitsua dira, azkenean emaitza zilegitasuna izan dezan. Emaitzak zilegitasuna denon aldetik onartua izateko, aurretik arrazoi guztien inguruan jendeak askatasunez erabakitzeko ahalmena izan behar du, ez? Eta iruditzen zaigu argudio hauek agerian daudela. Eta nazioartetik ere etortzen ari da jarrera hori. Eta konstituzio auzitegia, esan dut, jardunaldietan Alain Gainon, Quebeceko politika zientziatako aditu batek, esaten zuen etzuela ulertzen Espainiako konstituzio zuzenbide auzitegiaren jarrera, ez da estatuarena. Orduan, zergatik, ze ukazioan oinarritzen da. Eta ukazioa da demokraziaren aurkakoa. Orduan, erabakitzeko eskubideak lehenengo urratze jartzen du negoziazioan, hitz egiteko horretan. Gero zabaltzen du alde bakarreko bideak, baina lehenengo aukera ematen du eztabaidarako. Orduan, nik uste dut momentu honetan ukatu egiten dutenak hori apura jarrera dela kontua, eta landuko dugu. Baina gaiaren gainean, benetako eztabaida bat martxan ipini nahi baldin badugu, arrazoiak eskaintzeko, arrazoiak mahai gainean ipinteko eredu diferenten, tresna honek ematen du, beraz, iruditzen zait, azken finean demokraziak danok aberastu egiten gaituela, eta danok irabaztera ematen gaituela, eta, bueno, landuko ditugu jarrera horiek, baina hurbilduko ditugu. Bazelain Nikolas, gure esku dago ekimeneko ordezkari, eskerrik asko gaur Euskadi Irratian izateagatik. Zuei, gonbidatzea. Gorka Espiau, Agirre Lehendakari Zenterreko ikertzailea, zuri gauza bera, Gorka, beste bat arte. Eskerrik asko, agur.